zaudete? Ai, zintxo portatu zarete aurten? Ai, espero dut. Eta horren arte eta horren urtean ere, Bueno, poz handia da berriro zuekin egotea. Mare Mundi eta biok oso pozik gato zuekin egotera. Harrera berotsua ematen diguzulako eta euskaraz aritze zaretelako gurekin. Baina badakigu askotan zuen artean ez duzuela euskara erabiltzen ez baztertu gure hizkuntza, erabili lagun eta ezagunekin. Gurea eta polita delako. Aurten badakigu jendea ez duela diru askorik. Guk ez da ere ikaskuntza izango dugulako. Ez espero, beraz, opari gehiegi. Zerbait badago guztientzat. Baina pentsa dezagun, gehiago nola egin dezakegun lanik gabe daudenak etxe ekendu nahi dieten auzokideak eta bere gogoz kontra urruti daudenak laguntzeko. Gure auzokideak laguntzeko egon behar dugu. Horrekin benetazko pertsonak egiten gaituelako. Beraz, badakizue. Ondo pasa eta lagundu behar handiak dituztenak. Venga, agur!